Duela 3 urte hauteskunde autonomikoak ospatu ziren, Gasteizko hauteskunde autonomikoak, eta garai hartan ilegalizazio prozesu horretan D3M hautez plataforma sortu egin zen, pixkat, ilegalizazioak sortu zuen hutsune politiko hori edo bete asmoz. Orduan Garzón epaileak operazio polizial bat martxan jarri zuen. Operazio polizial horren ostean miak eta desente egon ziren, okerrez baldin banago 29 etxe bizitza miatu zituzten, eta 15 bat kide ere atxilotuak izan ziren, D3M eta Askatasun Alderiko kideak izatea edo horren promotore izatea leporatuta. Horren ostean D3M eta Askatasuna legez kanpo utzi zituzten, eta 3 urte beranduago 13 kide epaituko gaituzte Madrilgo Audientzia Nazionalean. Berez akusazioa da etako kideak etari laguntza ematea, eta 13 kide hoi, hoiratik 4 hoi egiten diren eskara fiskala 7 urteko espetxe zigorra eta laguntzaileak izatea, eta beste 9 kideoi 9 urteko eskara fiskala leporatzen digute, edo hori da eskaria, ez? Eta pixkate salaketa hori egin asmoz, Gasteizen bertan, akanpaldi bat martxan jarri da. Akanpaldi horren helburua da, esandakoa, epaiketa bera salatzea, baina epaiketa salatzearekin batera eskubide zibil eta politikoen urraketa bera ere salatzea.